gure un lan bateko plana zen afaldu, nun batxe, posibloa zen kampuan, bokadillo bajan, ardoran, lokalera jun, lokalean ere alkohol pixka bat genuen, han zerbatxera, eta pote bat eranaren lokalean, eta segituan lekuan alkorrika. Han pixka giro ikustera eta dantza eta... Gure ez dela gaur egun parrandan ez dibitzen inorra. Artu trago eta oro eta alde bat zikin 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 inde eta hau dana beltza eta... Bire tristi. Bai, tristi da, baina ja, parranda hartetzen zu, ez? Bai, ez que orduan esen un bat libratzen ere, eh? Orduan. Estratetzen ginen lan batera, lan batera, eta ezin zen barkatu. Barkatzen bat zen un, gurrengo azte buruan, doble. Bai, azte zantutatik aurrera, zapaturo dago ambientia lehikitzen. Eta beti dago ekimene bat azte buru, kontzertu espada, bertzo saizu espada, bueno, beti dago zen, azte buru, hortik aurrera, ja. Zazten da, azte zantutan gorutz, eta bairaiaen behatzir arte zaizak amaitxu arte. Bai. Moskorra hona gara bat izan da gan, eh? Hori bai, lehenengoak otxo benta. Txupitua geraten, eta... Baso den, tableta batzukola, 10 euroetan behatzi txupito zirenak. Bai. Beratxu amakin bat tableta gara bera, bai. Joder, eta ez, edo zein alkoholekin, whisky eta, eh? Botatzen zutena. Bai, edo zer gabe. Lehen ostatutara joan eta edo zein musika itzen, no? Azte nintzen igual Kanto el Loko, gero Berri Txarra, gero Txasiz, Patxangero Pixkot, Atriki, hola. Eta guain joatzen zara eta igual hogei kantatekan bat da holakoa, diferentia. Bai, gure ez direko musiki ja ez da inu nahi zen, gure guztatzeako musiki inu nahi ez da itzen. Herri bako itzen igual taberna bat dao. Igual dantzatzeko formari erraten zula, seguntza dinetan jazten zaizula dantzatzen, nola, perreo, eta gantzo joa. Izetie, denbora osun musika berdina haitze hori, denbora osun reggaetoi haitzen egotia, baina izetie leku danetan berdina. Zede bat bueltak eta berna danetan. Bai. Ez da gure garaian zegoen rollo berdina. Horren igual da, ba, diskotekeo gehiago lan, baina gu bagan euken musika hori euskeraz. Txikiran, uga hemen dikat, oza, olako lortalde basnituen, konel txunta-txunta baina euskeraz. Gaur egun ere ez dago lako. Ez dago. Orduan derrigorren eske ez daukate besperi joateko hori da. Uga, guazen... Baina ez daketa, oie, baina eske, bagen euken hori entzuteko aukera, eske beraiek ere ez daukate. Osa, bagen euken... Mota guztietako euskerazko musika gehiago, oin ez dago, ez dago? Oin gazte-gazte asko jene biltzein, hako lizentzazio hori dago bintzat. Ez dakit taberna sartzezea eta zarra, bueno, zarra, guztia zarra ez, baina zarra sentitzia, ama guztamasei urteko jendeak egin, posegoan nahiago ez ingurtan ez hibili. Ba lagunek eta egu eletorri eta troze bat aldau da ez, zaze handerra txiki. Porque hori da asko jiko menzen da esuda, ze hemen ez dauden ezkagazti daude handerra txiki xer. Eta ez bakarrik tabernetan diskotek bata plan edo sartze bat sartze segunda bai, segunetan bai. Txiki park ditzik jote. Ez da git, ezken ezkazu ikuste jo ez nola moju berde beba. Porque poltzia hemen euki berde bena derri hor. Ose, hola, zintzirik emateko ez da guk ibiltzen hor riñoneri ego motxi ez poltzitu beha. Alako takoiek askotin kriston meritu berda, porque adokine tokianetan da. Zan izta inola ibiltzen. Zuneko rox argi hoxekin mazaten, nola hartetze da. Egunin hasieran, oza, gauin hartetze da nina, bukaeran daude... Igual. Perfecto. Txukun, oza, hasek ez tebe izerdik bota, ez tebe usai honaken, demorazun hola da, klaro. Gero, gutuza komunea eta topatezun da neskak barretokatzen. Makillatzen... Onola ez dimantzatzen. Bai. Porque ni beti juergak txartu amak ezatezin, amaia beltzez jantzitea. Porque bestela ez da honen erropa garriko zitun, inorra, ozea, kalimotxue bastar danetan da hola, eta oin ertetze ez zoniko zurisekin, o... Normalian ligatzia izaten da, pues hori, balduzu alkoholakin lotza, dantza pixkat egin, lau egitea gota, eta orduan, atrebitzen zera pixkat, zerbait esatera. Goxiko bostetan, harina hoz, goxiko bostetan, asko eran da dozen nien bat, eta bestia, ba, urduntxe urbiltzen dira, eta alkarreaz, harremantzen dira. A ber, ligoteo zanue gutxi matea. Geso da, mutian kasuten igual, ez dakit, bastante forma violentu niak horretzen ez Iruñan. Endora oso denbora gutxi ez, da pertsona detortzi da, ni badakizuk nirekin egizula. Eta ez, konfunduta zain ezurekin ez errezten nahi. Eta igual, insistitzen egotia. Segontan dara torzen dira mutiko adrila o mutila. Ubo, igual hitz egiten gatzezea. Baina, garo, normalien ez diatortzen
jatorki, oztak inola san. Ez hori da, da, momentua, oza, kontekstua guztia, hitz egiteko modua. Askotan igual bai esan du zerbait eta gero nik pentsatut esan, ostra, pues igual honek egin du deseroso sentitzia, ez? Neska, edo zerbait esan da denen aurrian eta esan, ostra, pues hauen un denen aurrian esan behar. Zu bai zer pasatzen lagunakin, o tabenaretik bezera, o kaletik ban, eta guk ez dugu lan mutil kuadrilla bat, ez dakize, o guapo, ez dakize, o jukatu, o como algana, o ez dakit, eta alderantziz ez da. Trau batzuk hartzen zaude, dantzan zaude, aizea dantzan, bapatea beste dagoke zu aldemenin dantzan, gaztezea ditzeien, hori zu tabernan kafi hartzen zaudela, zure lagunekin zaude. Eta beste maikuna, ez da, juten kafi hartzen zaudela, epa, nunguzea, ez? Juergane pasatzea hori, ozera, trabuk hartzen zela, papatea bat azaltzea dela, nungu eta gaztak nungu eta nungu eta igual, hortxe geratzea, igual, ezkestakit, ozera, azkenin lagunek iteko balixo bat, jo, lagunek jendi ez dautzeko juergik, nik jende besena juergane ez dautu dugu, vamos. Igual bai botzen da faltan, kultura hori igual ikusten dena pelikuletan ere bai, ez, askotan. Pues posible dela ligatu, kafeteri batean, uirze, zer moguz, edo guk hori edo korrika junta neska batetikin gurutzatu eta berekin izketan ibiltzia, ez? Ba, zuk aukerarik ez dugu alduko, aste erdin tokatuta. Ez, normalian aprotxatzen txutena, zeina. Bai esan du bola hori, jode, ni behar du neska bat, mendia gustatzen zaiona, edo igandetan atetzia plan bat itera. Tiratzia berak ni. Barranda giruan zauden ian ez dago hainbeste jende horako igual. Ez, egon gehi ere lo burro mogurian, kirola iteko. Aprotxatzeko. Claro, tagu juergan. Tagu juergan. Ez gaude, ez gaude, ez da egun momentu hori aukeratze. Bat ez egun momentu horian toki horian egotia. Beti txarrian toki txarrian. Bero hor dago kotien kontu, egal. Bero, ez da itxerri txiki zeizatek erantan hori esagutzen gara. Orduan, juerga baten, igual, askotan politxena juergia barik izaten dauren gugunian guazen kafe bat hartzen, hamen maigatik egantan egin txeko. Aulia, honeaz, aguaneaz, hamen ez, takizen pasada. Ai, ai, gara sartzen, garron ere bai. Ja askotan, azten gara arratzalela poteatzen ondarrilean. Bai, gero ematen dugu... Gero kosa, baina azkenean. Ematen dugu pereza ere atetzia, ba, ondarrilean afaldu, ez da gizet. Oin lepo eite dugu, lehenua horten. Osea... Oin pote gue. Bai, lehenu ez genuna eiten ardo batzuk hartu, da bitxertin zehose pikau eta ez da gizet. Oin, nire hori askoz gexo guztatzea, geroku baino askotan. Bai, igual estimatzuzu gehiago denbora librea, ba, igandia aprobetsatzeko ere bai, zehuz egiteko parrandan atetzen bat yeah. Aiatzen zuen beste aprobetsatzen. Ode, unezko parrandak aiatzeko zaio, tenez. Zai, Santo Tomasan, San Andres agertetze zula, trikitixe eta ez da izan da. Itze egin da. Ja, egun osetan ega aiatzea, ja, gaba eta ja, eman behar, ja, beste zehuz edala, oza, alda egin dala egun egizela, egize da. Parranda, lehen Zain igual parrandalak batero eta guain igual da selektibo, ba, ez? Piskat itxoiten dugu, pues, jende gehiago moden lan bat hartu eta orduan egin juerga eukitzen dugu batzuk erre egunia guntxinez bai. Adibidez ez zegoen inor bai. Eta guk genuen eharra eta azkenean harrapatzen dugu bat eta pues gaur tokatzen da jarri betia eta borrilla eta aleina eta juerga